eta aukera izan dugu aztertzeko testu inguru politiko orokorra, Europa mailako testu ingurua eta estatukoa eta baita ere Katalunia eta Euskal Herriak bi naziok daukagun egoera politikoa eta aurrez aurre dauzkagun erronkak. Badago sintonia bat analisian, zein den momentu hau, nola momentu honek exigitzen duen epe ertain luzeko begirada bat, eta herri proiektu bat osatzea, agenda bat, herri agenda bat, transformatzailea eta progresista izango dena, hain zuzen ere erronka sozialei aurre egiteko. Askotariko gaiak landu ditugu, politika publiko ezberdinen inguruan aritu gara eta aztertu dugu ba, hemen egiten ari dena eta baita ere Euskal Herrian egiten ari dena. Aurrera begira ere izango dugu noski aukera egoteko. Uste dugulako momentuenek eskatzen duela baita ere herrien arteko elkartasuna. Eta konstiente garelako edo uste dugulako ezkerreko soberanismoa, ezkerreko independentismoa gai dela eta oso ondo asmatzen ari dela egoera irakurtzen eta proiektu politiko bat osatzen benetan herri agenda transformatzaioa jarriko duena mahai gainean garai hontako erronka sozialei aurre egiteko, nork bere naziotik, bere errealitate propiotik, baina beti ere elkarlanean eta elkartasunez.